Lan munduan sartzera zoaz eta ez dakizu zer pauso eman behar dituzun, orduan, aproposa da zuretzat, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Mentore Seniorren programa. Ibilbide luzea duen aditu batek lagunduko dizu, aditu eginen dizu, eta aholku eman ongi ohar zaitezen zein diren zure indargune pertsonal eta profesionalak. Graduko eta masterreko azken ikasmailako ikasleentzat da eta tituludun berrientzat. Mentoreak zure garapena eta gaitasun espezifikoak indartuko ditu laguntza empatiko eta saiatua emanez. Prestakuntza doakoa da eta 10 ordukoa. Mentoreek eskarmentu handia dute coaching tekniketan, lan orientabidean eta adimen emozionalean. Gainera, bi bilera egingo dituzu aurrez aurre mentorearekin, zalantzak argitzeko, iritziak trukatzeko eta lan elkarrizketak prestatzeko. Ez egin zalantzarik, asko hobetuko duzu lana bilatzeko estrategia. Eman izena mentore seniorren programan, sartu irubebikoitza.unabarra.es/mentoria webgunean eta bete inprimakia. Hautagaiak aukeratzeko, espediente akademikoa hartuko da kontuan. Bizkor ibili, lan orientabidea jaso nahi baduzu eta lana lortzeko aukerak handitu, ez galdu denbora alferrik. Eman izena oraintxe bertan, mentore seniorren programan. Hasi oraintxe bertan, pausoak ematen.